Atxalde hon horretik, mentxe gaituzue Auspilotaren lauterdiko txapelketa honetan, jada 3. ekitaldea dugu, 3. jaialdia, eta gaurko honetan aurrez aurre beste 2 partida eder eskaintzeko asmotan geragu. Oantxe, lehenengo partiduko 2 protagonistak beroketa lanetan ja bukaeran izango dira, laster hasiera emateko, eta mendituko aurrez aurre, Gorriz Natale Aranburu eta Urdinez Iera Iturriaga. Esan behar da, Natale Aranburuk ligaskako 3. partida duela, aurreko 2 partiduak irabazita 2 puntu lortu da ditu, eta Ierak berriz gaur emango dio hasiera txapelketa honi, eta beroketa lan eginda oantxe prest jada hasiera emateko, eta Natalek 3. puntu hori izango du buruan, jada hankatardi esateana aurrerako pausua eman dauka, baina 3. hau nahiko du baita konfiantza hori mantentzeko, eta aurkari gogor baten aurka puntu hori lortu ezkeo, konfiantza puntu plus bat izango da. Eta Ierak berriz, hasiera izango du gaur, gogoz ekingo dio, jada 2 jardunaldietan atzeko lanetan egon da, hor oain protagonistak frontoian, kantxa barruan, bere lehenengo puntu horren bila. Hortxe du 2 gaurko protagonistak, aurreneko partidukoak, eta Maite Ruiz de la Remendi epaile lanetan. Txapagora eta gizate dan. Hortxe, Urdin. Atera da, Ierak emango dio partiduari hasiera. Eta ze eskaintzen digun 2 protagonista hauek. 2 aurrelari, 2 aurrelari bizi, aurreko joku hortan gustoko dutenak, eta bakoitzak bere honena ematen saiatuko dira, eta ea partidu eder bat ikusten dugu. Hortxe, prest. Aurreneko sake hori egiteko Iera, eta lauan botia, eta errestua Natalek arro-arro, Ierak bizi-bizi atzera bastartuz, erantzun denbora emanez Natalek, azpitik luze Ierak, dejada errua, hor da Natale, bizi atzea, airez erantzun Ierak, epaileak txartzat eman du, beraz Natalerentzat aurreneko tantoa. Pelota berarekin jarraituko duela esan du Natalek, beraz konforme 2 pilotariak momentuz pelota berdinekin jokatzeko. Natale sakea, erdi-erdiko sakea azpitik, erantzun Ierak bazartuz, Ierak moztu, jaso Natalek, atzera luze, erantzun Natalek airez, hortxe bipareta, eta tanto hor ez ustean harrapatu du pausua txokorantza eman dazeukan Natalek, baina hor bipareta egin du Ierak, eta tantoa Urdin. Iera sakea luze bastartuz, erantzun Natalek arro-arro, zabaletik Ierak bildu moztu, ezkerre zabaldu Ierak, Natalek zabalea, eta txartzat eman du berriz epaileak, beraz 2. tantoa Ierarentzat.
Eta hortxe, epailea zorrotz. Arro, Natalek. Ierak, atzera. Motz geldio zaio, baina ondo Natale bazartuz. Ierak. Ezkerrez jaso, Natale txokote txokoa. Zabaldu Ierak, boleaz txokoa. Hor da, Ierak txoko utzi du, baina eta antzeman dio seitun hor Natalek eta hor bai Zabaleako bidean bizi Natalek jarri du bipareta horrekin eta naizta hor zan Iera, azkeneko urrutixo margeldu zaio pelota hori eta ezin izen du kantxan jarri. Binakoa marka gailuan. Natale sakerako prest eta hortxe sakea bazartuz luze, erantzun Ierak, atzea bizi, airez erantzun Ierak, aukera Natalek bizi atzea, erantzun airez Ierak, txokoa Natalek, hortxez etorrez zaion pelota horta, horrezker gaintxoz saiatu da Natale, baino txapara juntzaio ba. Bila ondo oso ondo junda, baino azpian txetik hartu du eta txapara juntzaio azkenian. Pilota hoi, 3-2 urdin alde. Iera, sakea erantzun, eskubiz erantzuteko moduan Natale. Ierak, eskubiz atzea. Erantzun, atzera Natalek, ezkerrez zabaldu, baina kanpora jontzaio Iera. Horrengo bain oso kanpoa jonda, garbi. 3 marka joan, pare, dijoazte, bana, binate 3. Pres Natale sakera. Erantzun ezin izan du hor erantzun Ierak. Sake zeindako lehenengo tantoa Natalerentzako. Eta 4-3 marka joan gorri. Sakea bizi, bazartu zau ere, ondo erantzun Ierak, bizi bilduz atzera, Natalek aukera berriz ere, atzeatu ezkerrez, jaso Ierak, beste aukera ba Natalek, berriz ere bizi txokora, gainen izen da, bipareta, hor da Iera, atzea, boleaz Natalek, Iera iritsi, zabaldu, Natalek bildu, erantzun airez Ierak, aukera Natalek, bizi atzea, erantzun Ierak, bolea zabalea, oain bai kostata, defentsa bikaina erakutsi gulako. Tanton tantzier Ierak, baino azkenian lortu du tantua Natalek, 5-3 tantua nekagarria izan da benetan, eta hortxe pare-pareko dabiltze, bi pelotariak. Etenaldia, urdinak eskatu du, eta lehenengo etenaldia.
Natale prest zutik. Esperuen, Ierak altxatzeko eta berriz tantuari ekiteko partidan. San berda baita aurreko egunetatik egun onak eta epelak izan ditula oin arte, hemendik aurrea fresko xogotza hori izango ditula, eta gaur antzematea frontoian freskura hori, eta pilotariek deskantzutan batzuk posteko bildurrez lehen txeo haikiko dira. Hortxe Natalek botien lauan eta sakea, moztuta kruzau ondo, erantzun Ierak aukera Natalek, moztu, txokoa jaso Ierak. Natalek aukera bizi-biziatzea, erantzun airezir Ierak. Bipareta kanpora. Kanpora izan da aur pareta una botau indar askokin, eta azkenin kanpo juntzaio bipareta saiakera hoi Nataleri. Beraz, tanto urdin. Bost eta lau gorri markagailuan. Ierak du sakea. Jaso Natalek sakea arro denbora emanez, aukera Ierak zabalea dejada, horre erabat engainatu du Natale, eta tanto azkarra eta ona Ieran eskutik. Osnakoa markagailuan, ados berriz ere. Sakea Iera bazartuz, jaso Natalek. Luze arro, moztu azpitik, erantzun Natalek. Bizi-biziatzea, jaso Natalek. Aukera Ierak hor bipareta, hor da Natale. Bildu, airez txokora, Ierak, jaso Natalek aukera Ierak, atzera, hor oso aurrien gelditu da dejada hoi jaso eta Natale, eta aukera eman gabe iristeko atzera bizi Ierak, eta beste tantu bat Ierantzako, 6. 6 eta 5 urdin. Sake ona, baina erantzun Natalek, dejada txokuan, hor da, baina ez bigarrengo botean jaso du Natalek hor txokora Ierak botatako dejada hori, eta orduan 7. urdin. Azkenengo tanto hauetan, ustea, Ierak zehatza hoa edala pelota moitzen eta tantuak azkarro bukatzen. Aukera eman gabe, Natalei, hortxe atzea Natalek, eta hor bai kolpia tireiola Ierak, baino azkartxo ez du ondo eskun sartu eta galdutako pelota. 6. Natalentzako korri.
Sake ona bazartutakoa jaso, Ierak, Natalek, aukera, zabalea, Ierak beste inbeste, Natalek bildu txokoa, hor da Iera dejada txokoan utzi du, zabalea Natalek, da hor bai asmau du, dejada Arroxamar gelditu zaio, eta Natale ondo iritsita zabalduaz, beste tantu bat. Gorri, zazpinakoa berriz ere ados markagailuan. Natale sakera. Sake ona, bazartuta jaso, Ierak. Aukera zabaldu, Bipar eta Ierak, barruan Garbi, eta beste biparetako bat, Iaren eskutik eta tanto Gorri. Erki botatako biparetan Natale ezker hormatik oso gertu zion eta oso urruti geldu zaio, nahiz eta abitudan ezin izan du pelota horta iritsi. Beraz, 8 eta 7 berriz ere Iera aurretik tantu batez. Lauan bote sakea ezkerpa eta jota, eskubiz erantzun Natalek erdi-erdia. Ierak arro luze atzea, beste hainbeste Natalek bazartuz, hor da Iera ezkerretik ezkerrea, zabaldu, eta bai, tanto, ez, txartzat eman du epaileak. Dudakoa iruditzaigu guri hemen, baina epailea zorrotz, oain hartien bezala, falta eman du, beraz, 9. Ierantzako, 9 eta 7, eta Iera sakera. Sakea Ierak luze bazartuz, oso luze, ekarri Natalek, baitatik atea Ierak, bildu Natalek, luze atzea, airez Natalek, atzea bizi-bizi, aukera, iritsi da Natalen pelota hoi, beste zaparaldia jaso Natalek, aukera Ierak atzea. Denbora eman da Natalek beste inbeste, oso bizi, arro, Ierak erantzun, bolea Natale jaso tejada batekin, eta hor bai, tejada horta iritsita Natalek zabaldu, egin du, baino Ierak bizko horribili da hor, eta hor zabaletik zabalea bikain botata, beste tanto bat Ierantzako 3 tantoko aldea, 10 eta 7 urdinen alde. Hiru tantoko aldea, oain arteko handina esan dezakegu, ez da asko, gaina kontun hartuta banakako partidetan izan ditizken takadatxo egatik, baina oso parekatu dijoa partidua hasieratik, eta 3 tantuko aldea guantxe, Ieran alde, sakea motxien, atea dago ordiak, atza Ierak, aukera airez erantzun Natalek, aukera azpitiken, jaso Natalek, arro, ezkerrez zabaldu Ierak, Natalek bildu, airez Ierak, bizi atzea, eta hor bai buruz gain pasadu defentsan oso behartuta iritsi da Iera, eta gehor Natalek bikain aprobetxau du, eta buruzkain pasata tantua urdin, Natalenentzako 8. 8 eta 10
momentu honetan. Joku oso alaia ikusten nahi geha, bizi ezker eskuin atze eta aurre. Bi pelotariek behaia jokueak utziz eta defentsare bikaina. Airez defenditu hierak, aukera Natalek, bizi atzea berritzea Airez. Hiera defendan, hor dejada jaso, hierak ez. Aukera Natalek, bi pelotakada aurrena atzeaka, bestea dejada oso ondutzitakoa hortzan hiera, baino ezin izan du txapa gainean jarri pelota hori, dejada zeindako beste tantu bat Natalerentzako. 9 eta 10 berriz ere, tantu baten aldea urdinen alde, baina bat hor pixkanan, Natale, atzetik aurrea. Hortxe Natale zentrauta sakeako. Bote txikile erenez, baina ondo moldatu da. Erantzun bikaina hierak atzea. Beste Natalek bazartuz, zabaldu hierak. Atzea bilduz Natalek. Arro ezkerrez hierak denbora manez. Atza Natalek, hor dibidien geldiu da, hor hierak behartu da. Zabalea aukeran ikusi du horre Natalek naizuna egiteko zauken, kantxan erdi-erdian jarreta oso ondo egiten jokaldeia, baina gehitxo juntzaio kanpoa eta beste tantu bat horren ondorioz urdinentzako, jeran 11garrena, 11 eta 9, urdin aurretik. Sake hierak. Sake atzea baino esku bizkarrekoa Natalek, arro bikain atzeatu. Hierak atzea. Beste Natalek. Luze da belkile tantontan pelota bi pilotarik. Natalek etxidu pelota, dejada hierak txokora. Eta Natalek nik uste sorpresa zarrapa dula abitu da baino behan duan txien eta ez da iritsi pausua atzeak abezela zauken eman da eta azkenien beste tanto bat hierantzako eta 3 tantuko aldia berriz ere urdin. Hortxe bilduz jetxi pelota hierak, jaso Natalek, aukera hierak, zabalea, jaso ezkerrez Natalek, hierak luze atzea. Eta hor bai asmatu du bikain pelota hoi paretan sartuz eta Airez naizta saiatu dan Natalek, ezin izan du jaso pelota hori. Hierantzako beste sake bat, tanto bat, 13 eta 9, 4 tantuko aldea hierantzako. Hortxe, bi pelotariak etenaldia eskatu du Natalek.
Natale bere aitekin, Iera Andreakin, bakoitzak bere pilotare aholkuak emanez. Eta arnasari buelta emateko ondo etorriko zaiena, tikitaka bizian dabiltza biak ere. Eta deskantzun ondorenen Natalek berriz ere lehen bezala atzetik aurregako pausoi iti dauken tantotxoak inez. Hortan saiatukoa. Erriska politia bestalde Ierantzako, 13-9 lau tantuko aldetxua, partidun erditik aurrea dijoa da. Eta sakea bere alde gaina. Tan sakea lauan eta erantzun Natalek eskubiz sartzeko aukera daukidu hor, erdi-erdiko pelota zan, baino motxantzin geldiu da, ez da ondo, ez du ondo neurtu bote hoi eta 14. Urdinentzako, Iera sakera. Luze Ierak ezker paretai joaz, arro Natalek erantzun, bazartu ingo zaio Ierai, jaso arro bere burui denbora emanez, aukera Natalek, biziatzea. Ierak erantzun bikaina, bazartuz luze. Ierak luze, atzera. Ezkertu zabalea eta hor txapa. Atzerantza zetorrela hor, ezker zierrez oso ondo moldatzea Iera. Postura hortan, baino hor txapa garbi entzun da. Beraz, 10. Natalentzako eta gustoa entzuko zuen txapa otxoi azkenengo tantuak urdin baitzikoa zen. Beraz, 10. eta sakea Natalentzako. Hortxe, lasterkaldian sakea Natale, Luzte gurutzatuz, erantzun ona Ierak, barruan da, bilduz moztu, beste aukera bat Natalek, Luzeo hau, atzera etorriz, jaso Ierak, beste aukera bat Natalek, Luze bizi atzea, hor, eta horrez, eman dio baino gorputzakin giroan. Bai, azkarrez ikusi da, asko zabaldu da, beraz kanpora. Ieran pilotaka da hoi. Eta 11. Natalen alde. Saketik hasteana ikustea. Pentaja hartzeula, haintzen hastea, sakez mein eiteulako bakoitzak. Eta beste sake bat Natalek, erantzun eskubiz erantzuteko mon, Natalek atzera berrize, bazartuz, zabaldu Ierak, atzera gurutzatuz, jaso airez Ierak, eta hor bai izker zierrak. Goz sartu da bukatzera Natale, baino hor txapapea juntzaio oso dera eta horren ondorioz 15. Ierantzako, 15. 11. Iturriaga aurretik. Hortxe pare bat tanto egin ditu oaine Natalek, baino erreska ondixo egin ezin da dabil. Eta lautantuko aldia Ierantzako berritze. Ea ze pasatzean tanto hontan.
Atzeka, Natalek, karri, aukera, hierak, da jada zabalea, eta hor bai ikusi da, kanpora joan dela, botea arrastotik kanpora egin du, beraz, 12. Natalentzako, 15 eta 12 urdin aurretik, baino Natalek sakea ateako urrengo tantoan. Hortxe ba, Natale sakea, botea egin eta bizi, atzea eskerrez jarrekoa eta ez da iritsi hoi pilotaka doi txapa gaina, sake zein dako beste tanto bat Natalena, bigarrena du hau. Eta hortxe, pelota du gehi arrotu eta txapapera juntzaio hierai. Sake hau gehiago gurutzauta, eskerpa eta askokin paso hierak Natalek. Atzea berrize, arro, bikain, luze hierak. Atzeatu bazartuz Natalek, zabaldu hierak baino erdia. Luze azpitik eman da Natalek eta hor bai ezin izan du. Atzeka zatorrela pelotaka doi. Nahi bezain beste arrotu. Bizi, etorre zaio oso eta ezker parata ikututa eroin zaio eta ezin izan du txapa gainean jarri hierak pelotaka da hoi. Beraz, 14 eta 15, tantu batea arrimau zaio Natale momentu hontan. Ea, urrengoan gaiden 15nakoa jartzeko markagailuan Natale. Sakera momentuz Natale. Bikain erantzun hierak, azpitik luze erantzun hierak, aukera Natalek, azpi bizi, luze Natalek, bazartuz, arro bikain erantzun hierak, ezkerziara, bai, txokoa, oso ondo utziteko pilotaka da Natalen eskutik, tanto erra momentu hontan, egin duna Natalek, hortxe txokoa txapa gainean oso ondo utziz, eta 15nakoa esan bezala lehen saiatuko ala, lortu du, ados markagailuan beraz. Aurretik izan ditu markagailuan jada askotan izan die parez pare eta momentu hontan berriz ere 15nakoa sakea Natale. Erantzun hierak, aukera Natalek, luze azpitik, erantzun beste hainbeste hierak, arro luze Natalek. Ezkerrak zabaldu, baino ez falta esan du epaileak. Ezker zierrez zabaltzea junda hiera, baino nahi baino geixo arrotu zaio eta kanpora junda pelotaka da hoi. 16 eta 15 Natale aurretik. Aspaldin ez da izen Natale aurretik, ia partide guztien zehar pareko markagailua izan deu, baino beti aurretik hiera eta oantxe, 15 eta 16nakoan Natale aurretik. Luze, bikain erantzun du hierak. Beste berrize, Natalek arro luze.
Dejada arrua, zabaldu hierak dejada, baino ez txapara jontzaio. Hierai, azken tanto hauetan huts batzuk inez erasuen txapa topa du parien eta horren bestez, Natale bitantuko aldiekin momentu honetan. Aurretik dugu, 17 eta 15. Esan behar da, aukeratu duen pelota horrekin segitzeuela hasieratik bi pilotariak. Hortan ados jarri dira. Eta, bueno, aldea egu bestea partiduntziar izan dira, baino pelota berakin seitu due. Eta, ia, hemendik aurrea Natale azkenengo tantoetan oso seguru ikustea. Idea oso garbikin eta hiera erasuen hortxe utzeite bat beste izan ditu azkenengo hauetan, txapara pare bat segidan junez. Eta ia, bakoitzak bere ideiak guantxe garbi hartuz, deskantsu honen ondoren, nola bueltatzeien eta ze eiteko gai dien. Sandakoa bitantun aldeekin Natale deula momentu honetan aurretik eta sakea bere alde. Sakea luze, eskubiz erantzuteko mon, arro luze erantzun. Hierak, beste hainbeste Natalek, luze pelota bikaina, azkerpa eta sartuz erantzun Natalek. Hor da, txokoa, dejada, iritsita atzeatuz Natalek. Beste aukera Natalek guain, ez zin izan du behar bezala jo, eta hor, bai, harrapau du Natalek. Atzea saiatu da baino gaine etorre zaila ezin izan du. Behar bezala jo Natalek eta hor aurre etorrita airez zabaldu hierak eta Natale. Ez ustien harrapau du pilotakada horrek zabalduz hierak eta 16garrena hierantzeko. Hortxe gira sakea. Luze bat hartuz, jaso Natalek, botea, kanpora joan zaio, beste sake bat. Hierantzako, bigarrena, bina sake dituzte orain artean, eta berriz ere partioan zigar askotan bezala, ados deu markagailua, 17, hiera sakea. Botea lauen da, luze gurutzatuz, Natalek itxoin eta jaso, aukera moztu horratzeak akarri du Natale erantzun. Luze azpiazkitik hierak, arro erantzun Natalek, hierak azpitik bazartuz, gaina etorre zaio Natale baina ondo moldau da, bazartuz zabaldu hierak, aukera hor, bote txikila indio eta hortzan Natale nik uste aliauko zala, baino nahi baino bote txikixo bentzaio indio hor Natalei pilotaka nahi erakota duen zabaleko pilotaka horrek eta ezin izin du
Eta sakea Ierak, 18. Berriz ere aurretik sakea arro erantzun. Ierak atzea bizi, atzeka etorri eta erantzun. Beste pilotak behar bat, hor bai, karri Natalek, iritsiko da, bai. Aukera Iera, txoko dejada Inez, da bai hor hilda utzi du pilotaka da Ierak txokuan. Eta urruti xamar harrapa du Natale pilotaka da horrek eta 19. Beste tanto bat Ieran eskutik. 19-17, tantoa urdin eta sakea Iera. Bilduz, bikain erantzun Natalek. Atzea luze, moztur, ezker pareta ikututa, prest zeon. Era erantzuteko horrezkerrez, baino zaio, nahi bezala atea eta bera juntzaio pelota hoi. Natalek lortutako beste tantu bat, berriz beste tantu bat, eta 18 eta 19. Tanto baten aldez, Iera aurretiko hendik, baina Natale sakera. Erantzun ondo Ierak, azpiazitik Natalek, bikain luze erantzun Ierak, beste Natalek, luze, bikain arrotuz Ierak, erantzun Natalek bazartuz, zabalduz Ierak, zabalatik moztu, bilduz Natalek aukera, Natalek berri zuain, azpiazitik biziatzea erantzun Ierak, bizi berrize, baztartuz jaso erantzun. Ierak berriz aukera atzea eta airez. Sotamanoz, Ierak. Atzea Ierak. Zabaldu Ierak. Moztu Natalek jaso Ierak. Aukera ezkerrez. Zabaldu erdi-erdien utzi du, hor da, bi paretaz Ierak, bildu Natalek, txokoa Natalek, dejada Ierak eta guain bai. Iritsi baino ozta, tanto neketxue. Haurek, eta hor, zabaleako bideen jarri nahizun, erasuen hor aldatu dan. Kontra erasuen Natale, baino txapapea juntzaio eta bangontan bai lortu du 20. tantua Ierak. Eta bi tanton aldiekin eta sakiekin, Ierak hortxe bi tanton faltan partidua amaierako. Eta hortxe, azkeneko tanto lortutakoen, azta zeion garraxioi kostata lortutako tanto bazala. Hortxe zentrauta, sakea juteako Iera. Botea. Eta atzera sake ona, erantzun Natalek. Ierak, luze azpiezpitik, erantzun eskubiz jartzeko mon Natalek. Deja da zabalea, etzaio arro ezkutzaio, bildu Natalek. Ezkerrez, arro Ierak. Natalek aukera, bizi atzea. Bi pilotariak bizi pilotakadak atzerantza.
moztu hierak, zabaldu Natalek, ona da, bildu hierak, aukera Natalek, karpara jontzaio hor, erasuen aukera ikusi du, txapagainen jartzeko hor, txoko hortan, dejadan ondorioz, baino txapa izan da, eta etenaldi askatu dute gorriek, hortxe, penaz altxa du eskua Natalek, hogeita bat eta 18 garrena, urdinentzako, hierak guztua dituko zuen txapatxoi, tantu baten faltan ditu baita, eta guain gontan ba, deskantzua gorreiek eskatu duten hontan, ez da eseirein iraztutik mantentzea partidun zentrauta. Entenduz, ba, eseirik gabe, hor azkenengo sake horren bila, jungoa sake on baten bila, partiduei, ba, den bailen bukaera mateko. Jeki da, Natalea, eskuan pelota. Hortxe, zentrauta ikustea. Azkenengo sakea hierantzako, txaluek hierantzako. Botea, lauan eta erdi-erdiko sakea, motza. Arro egi. Natalek, sakea ez dela hainona izaten joan baino, gauzak zer dien, sake txar asko erantzun ditu hor paleta ondotik Natalek, eta guain gontan ba, erdi-erdiko pelota hoi arro egirantzun du eta gora jontzaio Natalei, eta horren ondorioz, 22 eta 18 hierak lehenengo partidua eta puntue lortu ditu, eta Natalek berriz bukatu du ligaxka dauneko lauterdiko txapelketa hontan 3 partidutik 2 lortu ditu, eta azkenengo hontan 18 tantun gelditu da, baina nik ustete partidu ona jokau duela bakoitzak. Bere tanto hiladatxuk inditue, tanto bikainak inditue, sakez 2 aranburuk, 3 iturriagak, iparetaz 1 aranburuk, 2 iturriagak, dejadaz 3 aranburuk eta beste 3 iturriagak, mozuta 2 lortu ditu Natalek, 1 iturriagak, atzean beste 2 aranburuk eta 3 iturriagak, galdutakoak 4 eta 5 izan ditue, erasuen galdutakoek gehienak, eta aranburuk zabalien 1 lortu du eta 4 hierak. Beraz, azkenien ba, hause lehenengo partiduk eman duna, lehenengo partidu eta puntua hierantzako. Eta guain ba, protagonistak, ea zer dituen da zer sensatzio izan dituen kontatuko ditugute. Bueno, hiera, zorionak, aurrena. Lehenengo partido da puntuek, kostata azkeneako, baino lortuzu. Bai, asko kostata ez, sufritza tokatu dela. Aurrerako partiduek zaila izaten da, eta hankak ez zizten nahi bezala ez. Entrenamentuan sueltogo ikusi naiz, eta gaur matentzunan lurre itxatxitan ezkela
Bai, hori da ez, azkenean defentsa eta erasuen asko ibilizate aurrien hor ibili berrara eukizue, baina hor atzeak atatako onda kostaitezen paretatik bueltako egiten da igual gehiena kostazaizuna. Bai, da ez, nik uste erdi arte nahiko ongi, gero tartetxoare hartu dietara eta konfiantzake, baina gero ezkerraken konfiantza galdutela ez, hor saken ongi aizen sakatzen, baina normalen gehiago kentzeko gaire bana ez, eta hor buruk lan egiten dut, eta hoxe ez ezko antzeon burue. Ezin niola ezkerraken gauza hondikin eta beldurrekin ibili naiz, nik uste horna aritu dela. Bueno, gero partiduen hor esan dazuna, erditik aurrea aldetxue lortuzu, beha gaina etorre zaizu geho eta aurre hartu egin dizu, baina bueno, zeuriek berriz egin da hoetagarren goi bere txapa baten ondorioz gustu haitu izango zu, eta azkenengo hortan, bueno, errexindako tantu azkenengoa. Hoi da, azkenen, behintzat nire buru izaten nion kantxai eutxi behar niola, ez? Azkenen, behintzat ikusten itzen, pixkoat hauspozre buelta mana niola, eta eutxi behar niola geixio, ez? Eta horta jokatut, behintzat kantxa neotea, eta esan duzuna, txapa bat, eta azkeneko sakein bate sakatu ez duten edo sakeik okorrena, hoxe izan da tanto, así que, behintzat puntukin oso pozik. Bueno, zorionak aurkoen, da urrengo hastien beste parte baten bila. Bale, eskerrik asko. Bueno, Natale, gaurko hontan gogoti saiatu zea, partiun ondo ikusten pelota moitzen, eta bukatzen bai, defentsan lan bikainenez, baina hortxek aurkari gogor bat togo zaizu, eta bukaera gortan pena. Bai, azkenen hasieratik banekin partidu gorra izan martzala, enula bat errexo euki behar puntatatzea, eta guztua ibili naiz hori esan, naiz eta dual faio batzukin hor erdialden nahiko guztua jau naiz, eta pena azkeneko tantoi gora juntzaitela, eta hoxe. Bai, sensazioak kanpotik ikusi dena bintzat aurreko asten baino sensazio hobekin ikusi zaiteu, pelota moitzen bizi eta erasuen bai, eta defentzen oso ondo. Bukaeran hor txapa hoi juntzaizuna eraseko hoi, penatxu egiko zu, baina, partidukin nola galditzean. Bai, hoi da, azkenen aurreko asten baino guztogo egia esan, aurreko asten nintzen ez da ikustu gehiago naiz da iragazi, eta gaur sentsazio asko zobek, eta pena galdu izana, baina gehituko naiz ondaindakokin, da gaizkinakoko betzea, eta hoxe. Ligaskako 3. partida zenun hau, zeuretzat bukatu die, 3tik 2 puntu, eta 3. hontan 18 tantoen dituzu, hankatardi esan lehikena aurrea biden dituzu, eta datoazen partidon zai geldirik gozea. Hoi da, bai, eskerrik asko.
Bueno, oantxe hemen gaituzte berriz ere, bigarrengo partidako protagonistak hortxa idea jotake beroketa lanetan. Bigarren partiduan gorriz Maili Barrokal izango deu, eta urdinez berriz Amaia Arrastia. Mailik aurreko astean izan zuen txapelketa hontako hasiera, puntua lortu zuen Naroa Agirren kontra, puntu oso ona partidu bikain batekin, benetan Maili ikaragarria ondo ikusi genula, erasuan defentsan tokatzea honena bai, eta Amaiari berriz gaur izango du estreinaldia. Pilotari atzelari hau, atzelari seguru eta ederra bi esku dituenak, ia gaur zemoz astean azkenen aurkari gor bat izango lako Maili, sake oso onadun pilotaria Maili, mina handia iteu eta hortik hasita errestuan zemoz astean, eta partioari zemoz egiteien bi pilotari hauek, momentuz beroketa lanak bikain egiten nahi die, sakeak batak eta bestiek, eta zemoz moldatzen. Epailea oandik ez zaie inguratu. Laster izango la ustednik. Da honeko epailea hemen dugu inguruan, beraz Laster izango da partiduen hasiera. Bigarrengo partida honetan. Epailea da ekertuatu zaie, eta Laster izango da partidun hasiera bi pelotariak beroketa lanak ina dituztuta. Bueno, eta hemen oandik berotuta bere lanak egin da puntu lortuta iera dauke onduan, eta partidu honei buruz kaldetuko jo, iera txaldeon. Txaldeon, oiana. Bueno, zure lan egin da, leku hartuta hemen, bigarrengo partidua behira hasteko mon. Ze partida ikustezu aurrez? Ikusi beharko da, egia da, lehengo astean Mailinik oso ongi ikusi nula, Maila hundin jokatuzun, hasita buka sekuleko partidue, berea oso onginez, eta Mailikola jokatzen duen aurreikia zaie da, Ikusiko Mailare nola moldatzen den, beretzat igual guainik eta gaina berrigoa da lauterdin jokatze hau, badakit ilusioz zentronatzen ibili dela, baina, Mailin kontra gauzeko songi inberra daude, eta nik behintzat, favorito Maili joko nuke, eta gogotxu Arrastiak zer indezakeen ikusteko. Xapak gorri eakutsi du, eta oain partiai Mailik emango jo hasiera, Mailik esan dugu, sake oso ona dula, mina hundi jaiteuna, eta hor, sake zitez baure bigarrengo pilotakadako normalien gauzak erreztu itetu, eta zemuzko sakiken astean, Maili sakea eta partidan hasiera. Sakea luze azpiazpitik, eta ezin izin du hor erantzun Amaiak, sake ona bizile, eta naizta ezker bikaina auken Amaiak, ezin izin du. Sake oso nahazteko ezker paretan bikain sartutako sakea, errestorako oso zaiezena, eta tanto ona hasteko Mailintzat, eta konfiantza ematen duna hasita sakekin tanto lortzezunen, ero lasaixoa itzentza.
Beste sake hon bat, luze paetan sartuta, erantzun Amaiak, beste aukera bat Mailik, bizi atzea horratzaka, erantzun ona Amaiak. Luze erdia, horratzeaka Mailik, erantzun Amaiak ezkerrez. Zabaldu naita Mailik luze, bildu Amaiak. Luze hor, Amaia eta iritsi hor. Aurre xamaren harrepo du eta benetan aprobetxau du pilotak atzen jarreta Mailik, atzeaka torri berritzen du, baino ezin izan du iritsi. Bai, oso ongi moitu du pilota, hemen zabaleare asko behartu du luze, eta azkeneko pilota kada oire, gorputze pixka giratuta zeuke zabaleko, zabalea botako tezun keinu egin da, eta berriz txokora bikaina izan da, gainea luze, ia buruz gain pasatu du Amaia eta bigarren tanto aure, Maien eskutik osona. Bita huts, momentu honetan, Maien alde. Beste sake hon bat, indartxu, erantzun Amaiak, atzea, paso Amaiak. Zabalea naita, hor bai, hor txokotik zabalea. Oso ondo dituen jokaldeie, aurreko astien behin bainoketan ikusi genuen, erasuen. Eta guain gontan bai, Amaia harrapau du hor ez ustien, eta tanto gorri. Bai, oso ongi Maili gauzek lehenko astean bezala, ideia oso argikin. Aurrena ongi moitu eta gero bikain bukatu. Eta berriz hasiera oso nahez, gaina oso kontzentratuta ikusten da eta oso sartuta partidu. Sakea ezin izin du hor erantzun Amaiak. Beste sake bat, bigarrena Maientzako, 4 eta huts. Bai, oso ongi izen oain errestoan aurreneko bai egin diola sake ona, ongi da sakatzen, baina errestoan Amaia ongi izen. Bakarrik, hor lan haundit dauzkezo ez bakarrik errestoan pentsatzen da izala, baizik eta alden luzen nahi hartzen, eta horrek berak ernegatzen zaito zelako bakarrik errestatzea, baizik eta alba da, pilota pixkoak entzea. Ez sake bat, azpitik indartsu dabil Maili, eta hor eskubiz jartzeko aukera aukidu, baina bera juntzaio Amaiai erresto hori. Bai, eskuinez sartzeko aukera aukidu, baina egia da azpitik zijoan pilota dela hor pixkoat bukaera motz ere gelditu zaiola, eta gerri esartu beharreko pilota zela eta hor tente jodo, eta Mailik eman dion abiadurakin, hortxe gelditu da pilota. Maile sakea, gurutzatatuko, asko gurutzatu du, eta ezin izin du hor esku esartuta ekarri frontisea Amaiak, beste sake bat Maientzako, Maili sakea benetan konfidantzakin ikuste dugu, abiadura hundile emanez eta mininez. Bai, oain Maiak eukiko do pixkoa buru lan hori azkenen saketik jarraien sartzei zuenen, buru hasten da ez ezkortan, eta horro izaten da lana eutxi izan, sufritu marra dela, eta aldenen tanto egin, gero zuke saketik minein alizateko, eta nik uste ongi eskatutako atxedena behintzat akadatxo moztu aberra errestatzen oki esmatzen duen, eta gero bere aukera baliatu dezaken behin tanto egin da. Hortxe, atxen onduen Amaiak, botilero lanetan onduen dauke. Horko animo batzuk berko ditu, partidu mantentzeko behintzatez, sartuta. Eta Maili berriz bazutik zai. Bai, eta gero alde izaten da lehenenko partiduk beti beldurra ematen dok, zalantza gixokin ateatzen za kantxara lehenengo partidu hortan. Mailik bat jokatuta, gaina kriston sentsazionakin bukatuta horrek konfiantza ematen do. Eta, horire batzutan hasiera manabaritzen da, sartu arte pixkoa pilotak batzukin partidu. Eta zera gaina, tanto azkarrak izan dira, sake batzuk bai, eta orduan hori Maien aldeko gehiago baita azkenien pelotak da askoko tanto bat inezke hori, pixka gorputza behotuta, sartuta mantentzeko, baina zin izin du oain artien lortu.
Eta pelota hori ezkerrez gora juntzaio Amaiai, eta 7. tantua Mailintzako. Bai, oain pixkoak geixo askatzaion da ez, badakire kendu behar diola, bere aukera baliatu, eta oain altura eman dion hortan, gora aldein dio pilotak. Beste sake bat, erantzun Amaiak, txokora boleaz Mailik, erantzun Amaiak atzea txokri txokoa, erazkerrez, atzea Mailik. Amaiak, erantzun, luze, Mailik, ezkerrez, airez, Amaiak, dejada Mailik, eta hor da, bai, erantzun ekarriz, zabaldu Mailik, Amaiak, bildu, Mailik, atzea, arro, boleaz, erantzun Amaiak, aukera Mailik, atzea bizi, erantzun ezkerrez, airez, bipareta Amaia, Mailik, erantzun Amaiak, atzea Mailik, hor da baino ez, ja, tanto neketxua izan da Amaiantzako erasun ibilida erabat, Mailik zate bateako, eta hor, azkenengo pilotaka dan. Bai, bizi azpitzik. oso tanto gorrea, bueno, hor pilotaka da desentekoa, Maili ongi moituz gaina pilota hau motelxegoa da ez, eta azkenen Maili aurrelari izan da aurreko joku hortarako aproposa da ez, eta hor Amaiari igual geixio kostatzen zaio pilota honekin kentzea. Hor bipareta on bateare ongi iritsi da, baina janeke lanak ere bai ez, ongi moitu duelako pilota Mailik, eta bueno, nik uste tanto inezkio komeni ere bai pixkoa pilota aldatu, behintzat sensazio geixio emango dio pilotan batze hau oso motz gelditzen den pilota da. Atzea Amaiak, arro Mailik, luze Amaiak. Zabalea Mailik nahita, Amaia hor da, zabalea Mailik moztu, eta hor txosta erainez, beste tanto bat Mailintzako. Saiatu da baina Amaia hor moitzen, baina hartzeunien Mailik berrize aukerako pelota hor miniten nahi da. Bai, aurretik di joa gaina eta aurretik zoazenen konfiantza gehiokin, eta gerola, pixko moztu du nuen beste batzutan igualitzun txostaioko, baina gaine txostaio, eta hori, betikoa ez, aurretik zoazenen maten doden ateatzen dela, eta atzeko antzat desesperazio puntu bat ez, tanto ez zinin, eta gaine, besteke suerte puntu hori daukenen, zai izaten da buelta matea. Sake bat, Maili, paretan sartukoa, erantzun ondo Amaiak, zabalea boleaz, hor da Amaia, baina ez... Bai, baina nik uste, Mailin bolea txartzat eman dula epaiek. Hor ikusiko du, errepikapenean, boleaz sartu da Maili, eta hor... Mendiketzen errexai harritzeko. Epaileak aurre... Baina azkarra altxado, bai, eskue. Azkarra esan du, epaileak ez eskuat, Amaiantzako tantua eta sakia. Bai, pilota nik uste ez naiz konturatu, baina ez dula aldatu, pilota berdinekin seitu dula, okerrezoan hau, eta ikusko ez, asmatzen du behintzat berak saketik mineiten. Gero esan behar da, ez gaude ohituta atzelaiek sakea juten, eta geixio kostatzen zaio askotan, hor bai. Bai, nik uste horre aldeare badela ez, beti guain esan dute ez, sakekin mine itxentzu, baina hortan arrazoa daukezo ez, aurrelariko itxua gaude sakatzea, eguneroko lanen aritzen galako, eta ege da bera zuei normalen eixio kostatzen zaizuela, eta hori baliatzek, jokaldi hori baliatzeare zailegoa dela zuentzat. Da hor erasoako prestzion Amaia, baina bera juntzaio, beste tanto bat Mailintzako, 10 bat markailo momentu honetan Mailin alde, erasuen atzeaka, eta hor aurreneko dejada horta jau da Amaia, baina bigarrengo pelotaka doi azpitik oso bizi eman da atzeaka. Bai, gaina hor oso ongen gainatzen dore Mailik ez, gorputzekin. Biparetare keinu berakin botatzen do dejadare bai, eta gain azken momentu arte itxoin eta txokotik txokoa ez, eta hori zaila da. Areri gantzat non kokatu jakiteko eta kantxa mugitzeko ez, eta aurretik abitzen ez baza Mailin jokaldira, oindik eta zailagoa.
Boleaz, hor, sake reston bueltan. Erasoa junta Magi, ikustea, aurretik joanen konfiantzakin junta, baina txapara. Juntzaio? Bai, hasieratik ikusten da, bolea horren bile badijoala, hiru boleare ikusi zion, ongi sartuta eskun, bat oztozta zabale alde indiona, eta haure oso boleak da ona zenez, txapa gainen izan, balitz ba, tanto izan zitekena, baina bueno, gaur txapare jotzeko dago, horreneko partidune batzuk haitxutxu alde naiz kontra, eta oain ba, bueno, oain bai. Sakea, luze Amaiak, erantzun bikaina Maik, eta oain aukera Maik, motz geldiu zaio, Amaiak atzea luze azpitik, jaso Maik, Amaiak aukera, zabalea, oi, zabalegi juntzaio hor aukerako pelota ikusi zulu zabalean, baino Etzen jokaldi txarra, osongi moitu du ezkerrakin hor luze, eta zabaletik zabalea, ba bueno, tantoa nik uste ine zeukela horre Amaietzen iritsiko. Baina egia edare, eta nik gaur nabaritzen un pixko atez, zabaleko arrasto hortan, songo nuke busketxon bat falta zaiola ez, eta, bueno, batzutan, ez da gehi harritzen, baina entrenamentura balen bazabiltze, ba beste distantzi batzutan, eta ez dela ustet kasualitatea, ba hemen zabaleko arrasto honen bueltan. Gaur tanto baino gehiago izan. Bai, tanto asko ikusten nahi gala ez, honeako txarreako, eta gero aurreko partiutan bai ez, zola berri jokatu ginunetan, gogoan dauket Maite berai, eta hor zabalen ba dudekoak, eta zabalea jondakoak baziela ez, eta nik uste ba, hoxe, busketxo txikin bat falta zaiolare, eta naharitzen dela. Hau, pilotaka errakin nahi die tanto jokatzen, Maik zabalea, eta hor, bai, beste behin, harrapadu Amaia. Bai, eske nik uste hori ere aldea dela ez, aurrelari izatekin eta errekurtso izatea alde handi dela ez, ez eta tantoa dominatzen egon momentu baten, edo, bueno, defentsa lanen gero lako dejada batekin, ba, erasora pasatzen edo pasatu zaitezkela ez, eta Maik hori ere badauk eta guaine, bueno, dejada horrekin, oso tanto ona lortu don Maik berak. Beste etenaldi bat urdinek eskau duena, 13 momentu honetan Maili aurretik. Eta hoxe, ba batek errestasune bat tantuak dominatzen nahi dalako, eta bestie ba ezinen ikusten nahi ga. Bai, tantoan zehar eusten dio askotan ez, eta saiature bai, baino igual ba hoxe errekurtson bat falta mineiteko ez, bakit, bueno, binaka ere bai ikusi izan dulako dejada botatzen Amaia atrebitzen denen hor aurrea ba, bueno, jokaldi itxeko zaleare bada, eta gaur igual ba, bueno, aukera dunen zaie da, atzetik dijoalako talde hunde daulako, baino galtzeko gire gutxitan ikuste igual olako baten ba, mintza saiak era ez, egida hor zabalen saiatu denare kanpoa jontzaiola eta hor batzutan eskue espat biltzen zaizula ez, baina ona da, dejada gile ona da, eta ber ba, aukera eukiko balu ba olako bat botatzeko, pixkoat ba Maile zusten harrapatzeko. Bai, hoi da, azkenean Maili oso suelto ikuste duelako, eta Maia ba, igual hoxe soltura, hoxe faltazte duelako ez, azkenean atzetik eta ez dinen dabilen hortan gehiago kostatzea. Beste sake bat Maien eskutik, baitu 5 sake da honeko Mailik einek, eta berrize beste sake bat Maien alde. Bai, saketik mina hundi egiten nahi da azkenen oso ongi sakatzen, eta gero sake zuzena ez badare bigarren pilotaka da aurren gelditzen zaio goengoan ez, goengoan erresto bikain izan delako, baino hor mina hundi egiten momentuz. Ea, Maia gaukera, ondo gurutzatuz, karri Mailik, luze gaina, atzea Maiak. Mailik, atzea, bastartuz, jaso Amaiak, berrezen Mailik, aukera, dejada txokoa, ekarrian Maiak, bipareta Mailik, orda Amaia, atzea. Mailik, arro, boleaz Amaiak ondo, zabale, ez? Erasoan zabaleako bidean unik ustez jarri nahizula Mailik, baino tanto onena esalaike oain arteko onena Amaian eskutik, oain bai, gozo ibili du pelota eta erasuen defensan, bikain.
Bai, nik uste tanto ona jokatu dola ez, behintzat kantxan jarrita, eutxi behintzat maien erasoaldi horrei, antzun guztin pilota pixko bat emanez, eta gero, utxeite hori pixkoa behartuz ez, beharko luke, hola bat tanto batzutan behintzat pelotaka gehixioko tantoak izatea, eta borroka hortan sartzea pixkanaka. Tanto hau eta beste lortu ezkeo, partidu mantendu eta tanto hilabatxo bat aberritia dauke posiblea bintzat. Hortxe atzea, amaiak, arro luze bazartuz, amaiak, arro erantzun, amaiak atzea. Ezkerrez, amaiak, bikain. Azpitik, emanez, amaiak, hortxe amaiak txapa gainean, amaiak tejada, aso amaiak, ezkerrez, atzea amaiak, airidez junta amaia, baino ez, eta iritsiko pelotaka doi txapa gainea, beste tantu bat maientzako. Bai, gogoan daukete naroak aurreko partiduneko komentatzen zula ez, behartu asko itxentzatio, oso luze jokatzen dore tarteka, eta orduan atzea bueltan kilometro asko inberra dode maiekin ez, eta azkenen ekatua zitxentzatio hainbeste pauso eman ez, atzea aurreak jartzen baza buruz gaine pasatzeko aukera eukitzen da, orduan ez da pilotari erreixa ez, bestela atzeak areatatzen zaio eta horren fisikoki lan handik eskatzetio. Orduan, hortan aireko jokoa izatek, asko launtzen do, baina betire lan zaiek die. Erdibideen gelditzen pelotak askotan zein ez dakizula, da gero bueltan bere alde. Pelota errexak tortzaizko eta erasuen asmatzen. Luze, hor maik, erantzun ondo maiak, dejada txokuen, bi pareta ertentzaio hor zutzenien honda, baina ezker pareta hildu jo. Zuzena eta izan balitz aukera mateguiko luke amaiak aiatzeko ez, harin dabil horra aurren, baino egia da ezker pareta jo duen hortan, oida zinezkoa gertatu dela ez. Gaina asko erortzen da bukaeran pilota eta horre ez zinezkoa intzaio. 16-3 momentu honetan maien alde markagailuan. Eta aurreko astean bezala ikustea partidua dominatzen maien nahi eran nahi diala. Bai, nik uste nagusi sentitzen dela ere kantxan saketik hasita ez. Eta naiz eta nik uste 3 tantoitan baten amaiak osongi behartu dola, baina beste bik bera botatako boleak izan dira ongi sartutakoak eskun ez, osongi da berriz. Neroan kontra bezala naiz eta tartekak amaiare ikusten den jokatzeko da hola, baina mai hola da honen, zaila da, aurreitea. Beste sake batea mai, lauen botea, eta atzea gurutzatuz, hor bai erantzun du amaiak, aukera mai, dejada txokoa, eta hor bai. Bai, sake errematen ez, azkenen sake osona berriz merituko restoa izan da, azkenen zaiezelako, ino aurren baten uzten badiozu, maiek edo zer gauz indezake, eta goengoan doa dejada efektukin bikaini. Bai, hor kantxan erdien jartzenen zabaleare askotan jartzeu bidea da nik uste horren bildurrez. Asko zabaldu dela amaia eta hor txokoa. Bai, ez da errexea esan duguna ez, maiekin non jarri, azkenen jokaldi guzti posture beretik iteitio, orduan, antzemateko ere zailegoa da, eta jartzenko ere bai ez, eta orduan, horrek beti lanak zailtzen ditu, eta hoxe, bere atxukun iten, eta amaia, errestoan tarteka, konfiantza pixkoa galduta esango nuke ez, nahi du, eta burun ikuste daukena dela, ez bakarrik eramatea, baizik eta alba da pixkoa kentzea ez, eta bi aldiz pentsatzen hasten baza, hoxe erortze zaizo bera, eta ber lortzen dunez, behintzat partidun sartzen hastea. Beste sakeba, boleaz maili, gerasuen, hor gurutzatuta. Maili osongi, erakik osongi hartzen, hau ere, errestoa izan da, eta ikusi du nola joan den bile oso aurrea, eta boleaka da bikain, eta horrela maile, boleaz erdi uzten baizo iristeko ere moitu barraza, eta goen berriz indarrakin gainetik pasatu du ez. Bai, oso aurren hartu du, baina beretan indartxu. Berriz maili, errakalei gabe. Sake hau luzeue, gurutzatuta ezkerrez, arro erantzun bikaina. Amaiak, bazartuz, mailik, luze.
Hor, pelotaka da gozo atzea Amaiak. Luze bi pelotariak tantontan, pelota. Amaiak atzea. Beste Magik. Magi kantxa erditik. Moztu. Ezkerrez, bipar eta atatzei hor. Bai, erdi erori, pixka behintzat lurre erori zaio, eta behintzat hor ikusten dare, bueno, behintzat zalantzatxoa sortzeko balio dola Mairi, ez dela oso eroso da hola, hor joko luze hor dan, behintzat, bueno, pilotak hor aurren egie da, matendo batzutan jarrita zaudela, baina bukaeran bote arraro xen bat iten dizo, ustez bate etzuna eta sensazio horrek gelditzen za ez, hemen neon, baina ez diot eman, eta bueno, behintzat, eta hori Amaiak ere badauke, ez? Efektu moduko bat ematen dio batez ezkerrekin sartzen denen, eta iarritzeko ere zailagoa izaten da non inbotea edo nola egiten duen botea. Hortxe pelota aldatu duen Amaiak, eta sakea, gurtu dauta, ezkerrez. Ez, eta iritsi, behera juntza jo, Mairi. Bai, arraroa horrez, normalen ongi arrestatzen duen pilotari da, baina indar pixkoat falta izan zaio, nik uste gorputzere giratu gabe bota diola golpea. Eta bueno, behintzat, 5. tantoa, eta partidue, ia zinezkoa daukela esango ginuke ez, alde handi daulako, baina gutxinez berea ematen bado, eta tanto batzutan ikusten bada miniteko gai dela, urrengo partidutako beste sentsazio batekin Amaia bera. Hori da. Sakea luze erantzun Maiek bikain, bazartuz gaina, ekarri Amaiak. Ezkerrez Maile, ezkertziera ez, txokuan utzi du, eta hor, bai lanak Amaiantzako. Bai, ematen zuen igual azken golpe hortan ez, gerri golpe hortan aiatuko tezen, hor txeukido, baina ja lantzaiek bai, horre aiatuta pilota altxatzea, eta 21. Amaientzat. 21 eta 5 markagailua gorri, Maili. Nagusi bigarren partidu hontan, eta azken sakean bila txalo artien. Maili sakea. Zabalea naita, erantzun Amaiak, Maili luze, atza, arro. Amaia Zabalea, eta hoi eskutik aldeinen dio pelotaka da hortan eskutik Amaiai, eta Zabalea alden dio Mailik 22. Eta 25 garaipen garbila Maientzat. Nik uste ez dela arerio errexena Maili txapelketa jasira emateko ez, konfiantzakin dabil, badakiu hola da bien zenbat jokatzen dune, eta bizkoa ez dizoten boigre ematen ez, bizkoa kantxaran sartzeko, kantxan, bueno, bizkoa sensazioik harrapatzeko, eta oso atzetik hasi da gaina hasiran, da horrek beti burulana inbeharra ekartzen do, eta Maili berriz, bueno, berea ongiten nahi da, azkenen ikusi edo erakusten nahi dena da, irazi nahi dionak, asko jokatu beharko dula. Horre ongo da gero berak ligilako azken hori maiten kontra, eta maiteke, berea oso ongin barko do ez, ikusita da olako maila altun ari dela Maili. Baina, Mailintzat berri ona, ikusita bi garaipen eta ze maitza lortu jon bitan, final laurden oitan hortxe izanen dela ez, oso zaila da, inorrek 2 puntu lortuta aberaxa inbesteko izatea, eraz, hankaterdi bi ez esateatik final laurdentan eukiko txo, eta gero beste narten irikie arrastiak, partido guaztu arrauke, Mailin kontra naiz eta sensazioak haubenak ez izan, gero maiten kontrako partidu eukiko dotan aroan kontrakoa, eta horre ikuste lehia gehiago bi atzelarin artekoa izan da, lehia gehiago honen dela, eta aukerak ligaixka honetan bizik jarraitzeko. Hoi da, eta partidu honek eman dituna, sakez hila da dezentien dula Mailik, 7 sake izan ditu, arrastiak bat, deja zeindako 3 Mailik, bat arrastiak, Mailik mozutako 3 pilota, atzean beste 2, galdutako 3 Mailik eta arrastiak beste inbeste, eta Zabalein dako 2, eta boleaz bat, azkenen emaitza garbilekin, Mailik
garaipen argi eta garbile, eta ia, ze kontatzeigun Magik eta Arrastia. Bueno, Magi, zorionak. Ba, eskerrik asko. Bueno, aurreko astien ikusi genuen, bikain jarduntzen nula, eta gaurko hontan beste hainbeste. Bai, bueno, hasieratik nik uste dut oso zentrauta sartu naizela partiduan, gauzak garbi euskala, saketik astezala, nik uste saketik gaur min asko indotela, veloziade asko eman dotela, eta gero aurrian bukatzen dotenean, konfiantzakin, eta nik uste gaur partidu ona. Bai, hoi da ez, ia aukera egiztiozu utzi Amaiai, saketik mina hundi zinuen, bigarren pelotaka da horrekin nebai, aprobetxatuz, da, bueno, sensazio bentzat oso nahi guzti dizkizu. Bai, hori, esan duzu moduan, nik uste saketik mina asko indotela, negin Amaiak be nolatzela izan da pelota astindu ingo zebala, eta tanto batzutan, horre egon aizor lau inguruan, eta hori, baina, gero aurrean gelitzakatenean bikaina aprobetxatu nik uste, konfiantzakin ibili naizela, eta, bigarren puntakin oso gustora. Hoi da, 2 puntu eta gaina tanto aberaz oso onakin irabazi duzu, kasi esate bateako finala ordenetan horre ikusiko zaitu, baina urrengo partidua 3. maiten kontra izango zu, horren zaien markazu eta eatzen moz. Bai, hori, azkenengo partida maiten kontra jokatzen dut, kontrario oso zaila, bakiun maite poleaz sartzen dela asko eta mina handia egiten da bela, defentsa ona daukala, eta lan zailak egiko dute 3. partida horretan, baina konfiantzak jungo naiz, partida on bat itea, eta zentxaso onak eukitza ditugun. Gaurkoen gelditu, zorionak eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Bueno, Amaia, gaurko hontan ezin izin da, Magi haundi baten kontra toko dizu, saketik hasita mina hundile egin du. Bai, hori da ez, azkenean Magi sakatzen oso ona da, eta hasiatik oso ondo sartu da partikura, eta ni aldiz erabat kanponengoen, eta saketik min asko egin dit hasieratik, eta horria atera naiz partidutik, Bai, lan zaila jarraizkizu hasieratik ez, eta gehor partiduen erdilean ikusi zaitu pelotak da hobegok jotzen, behintzat seguru gozago, baina berriz aukeratzen Magik bukatzen asmatu du baita eta lanak zailu zizkizu. Bai, erdira edola gehiago sartu naiz partiduan, baina alde handia zegoen markagailuan, eta ere rematatzen oso ongi zebilen, eta ni aldiz ez nuen asmatzen, eta hola ezinezkoa. Bueno, Amaia, oandiken hau asera itzen da, urreneko partidua zenuen, beste bi gelditzen ezkitzu, urrengo partiduen zai gelditu berkazu gaurkoa ahaztuta, eta urrengoan bile beste egun bat. Hori da, bai, gaurko akatsak kontuan hartuta, urrengo partidura begira, gehiago asmatzen edo hobe sartzen partidura saiatuko naiz, eta ea ber. Venga, animo eta hurren arte. Ni esker. Bueno, jara gaurko honek hauxe eman du, aurreneko partidua estu ikusi askoz, bigarrengoa oso markagailun alde hondilekin, eta, oain arteko ligaskan, ikusi dugu, Magik 2 puntu lortu ditu gaur, Natalek beste 2 puntukin da, eta, zuk aurreneko puntua lortuta, urrengoan zetorrikoan zai gelditzea. Bai, nik uste irikia gelditzen dela, ez? Azkenen, ikusi da, Natala bera, final ordenetan egongo da, 2 puntukin enpate onditeke, baina tante osona dauken Natalek ere bai, eta beste talden, Magiz esanik ez, baina, beste artean oso irikie, hor borroka asko inbarko da, eliminatuta ez gelditzeko, eta, ligaiskau gaindituta bigarren zati hortan jokatu alizateko, eta politi egongo da, ez? Ni gogotxu, beste partiduk jokatu eta ikusteko.
Ba, bueno, gaurko honek hauxe eman du, urrengoan zagialduko, datorren larumaten berritze arratsaldeko 6:00 aurrea hemen izango gea Olaberriatik, eta zuen zai gelditzea, ba, nahi zuenak hemen izango dituzue. Bai, eskerrik asko Jona. Venga, Izan.